etorri Gamerontxira! Gamerontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri Gamerontziaren 5. denboraldiko 6. atalera, guztira 103. atalera iritsi gea. Eta bueno, astero bezala hemen gera Gamerontziaren Twitch kanalean. Gaurkoan astelena atzaldeko 5:30 ditugu, eta segurazki hemendik aurrera ordu honetan, astelenetan izango dugu irratsaioa. Gogoratu beti, lehen bizi Twitchen grabatzen dugula, eta gero ostean naiz irratian aste arte iluntzero entzun dezakezuetela, gauko 12:00 aurrera. Eta gero bukatzeko ere baita ere komentatu behar, beti bezala izango zutela baita ere Gamerontzia irratsaioa, zuen ohiko plataformetan, ez? Bai podcastai dauzkionez, iVoox, Spotify eta bar. Eta baita ere bideo aldetik daudenak, Peertube, YouTube eta bar. Beti izaten dugun bezala, irratsaio asteroko gauza bat da, baina egunero nahi badezute hon euskaraz bideojokoen munduan sartuta. Gomendatzen dugu Gamerontziko komunitateko Telegram taldera gehitzea. Telegramen Gamerontzia bilatuta aurkituko zute taldea. Eta besteri gaur ere Damian Madina Beitia falta zaigu, ni Aritxo Derozola naiz, eta nerekin Lander unzueta dago. Kaixo Lander. Haupa, hartzaldeon bai. Bueno. Topera gabiz, egiz izan, pasan aztien komente gendun, horre urrize indartxo bat horrela bideojoko munduen. Eta, oingitzi hori izta, Silent Hill 2 estren esan. Atera da? Ez da bi Bizer estrenetan aparkatu, baina lehenengo kritikak eta ebilda ja jasotzen. Eta oso nota hona. Jolatzen, ja. Ja, ez dakitz gaitzi, streamerak eta holan, ez dakitz badauen aurreti asko sarbiderik, edo lako zozer, horren modan dauzela, erosizkero premium edizinak eta alakoak. Ez dakitz, ez luego ez da alako joku bet, Silent Hill 2, baina Konami gazia euskalo. Baina landabe hori, kritika aldetik eta streameran aldetik, balorazio oso ona jaso deuz. Ez kendule, espero hasikera baten betxe, komentetan gendun ez pasan hastien. Eta posteko da. Eta gora hartzaldean justo urten dire Metaforre Fantatzion eta Dragoi Bolan Sparking Zeroen kritika bai, eta horrek oso balorazio onak mondotzi ez, orokorrien. Metaforrek ja Open Critiken euneko, 91 badeko unetik, Dragoi Bolanak 84 bat, osea, ostras, posik egoteko moduen gabiz. Gane hori, ingitzi Zelda barrese jaso gendun, beste 86 badekola, ostras. Hilabete egun potenti dire orokorrien mundu honentzat eta posteko da. Bai, esan dezun bezala, urria potentea ator kopuru aldetik, baina badiduri kalitate aldetik ere potentea datorrela. Bai. Eta, bueno, Lander, albiste ekitzen diogu? Bai, nire etxio ez, gauza interesgarritxo datoz. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Azken irratsaiotan Microsofteatik eta Xboxeatik zarretan itzen izen dugu, eta zoritxarrez ez ditugu albiste onak emateko izan, batzutan kaleratzeak izan dira, edo jolasako zondoz dianak atea. Tristea da, baina aipatu beharra dago, baina gaurkoan albiste on bat, edo espero dugu, albiste honek gauza onak ekarreko ditu nahi izatea, izan ere Xboxek Halo World Championshipen egunotan gauzatu da, Halo jolaseko munduko txapelketa. Eta bertan, 3-4 industriesekin batera, Haloren etorkizunari buruz hitz egin du. 7 minutuko bideo bat aurkeztu dute, egun senti berri bat izana duena. Eta lehenengo berria aipatu dezakeguna da, 3-4 industriesek
ja ez duela izan hori izango, baizik eta izena aldatu diote, eta hemendik aurrera Halo Studios izango da. Ez dakize puntutaraino hau izan daitekeen, eta gero aipatuko dugu punto eta parte bat, 343rekin geratu dian Haloren jolasak orokorki ez daukate irutzi oso ona publikoaren artean, eta igual diferentziazio hori iteko balio izan aldiote. Eta honen arira aipatzen dutela, eta diferentziazio hau egiteana aipatzen dut, izan ere esaten dute kapitulu berri baten hasiera izango dela. Hau da, beraiek kokatzen dituzte kapituluka, lehenengo kapitulu bezala kokatzen dute Bungiek Haloak egiten zitueneko garai hori. Bigarren kapitulutzat jotzen dute 343 Industriesek egin duna, eta beraiek esaten dutena izan aldaketarekin batera, hirugarren kapitulu bat etorriko dela. Jolasak egiteko modua ere aldatu egingo dutela. Hasteko eta behin, orain arte, bentsat azkenengoetan, Sleep Space engine, motore grafikoa erabili dute, eta hori alde batera utziko dute, Unreal Engine 5aren mesedetan. Eta nik uste aderaztuen beste ateite dute honen inguruan, eta nik uste motor grafiko hau aukeratzeankin arrazoi bat izan dezakela, eta da, esatute langile berriak kontratatuko dituztela, eta saiatuko diana eduki berria lehenagotik edo prozesu hori azkarragoa izaten. Bai jolasak ateratzeko, non jolasen eduki gehigarriak prozesu hori azkartze aldera. Nahi hau, erabatetik ulertu ezaket, Unreal Engine 5 monopolizatzea etorri ezakela, oraindik ez dauka, monopolizioa, baina enpresa askok hau egiten badute monopolio bat etorri daitekela, baina erabatetik ulertzekoa da ze bideojoko garatzaile gazteak edo juniorrak dianak, asko ikasi izan dute bideojoko motore grafiko bezala, Unity edo Unreal Engine edo nahiko publikoa diana, nahiko irekia denak eta ikasteko hien egokiak izan daitezkenak. Hortaz, beraien ingurune berri hori mantentzen da zuen ikustet prozesori azeleratzen dela, bat jende berri horren adaptagarritasuna bideojokoaren garapen prozesu horretana. Gero, baita ere honekin keinu bat egin diote Halo Infinite garapen prozesuari begira, azken finean gogoratzen bazute Halo Infinite data baterako zegoen anuntziatuta, eta atzeratu zuten, eta gainera atzerapen nahiko luzea izan zen, eta gainera jolasa oso ondoretzan atera, hasieramentzat errendimendu arazoak zauzkan, multiplayerrean adibidez eduki oso gutxikin atera zen, hasiera, ez dakit 3, 4, 5 mapa bakarrik zian, Halo baterako oso gutxi dienak, eta gainera baita ere kendu zuten lokalki multijokalarean jokatzeko aukera, kanpainari kendu zioten. Halo azkenegotan nik izango nuke aukera hori egon hori izan dela, baina Halo Infiniten ez zuten atera. Beraz, hor ikusten da, prozesu garapen horretan arazoak izan ziala eta denbora arazoak izan zituztela. Egin dezakeen guztietan inguruan ornatzeko Halo Foundry proiektua ezautzera eman dute. Esaten duten ez da joko berri bat, baina ez da ohiko teknologian demo moduko batek berriare ez da. Eta komentatzen dutena Unreal Engine motor grafikoaren aukeraketari buruz, motor honek gaitasuna emango diotela Halo bezalako bideojoko batekin erakustea nahi duten guztia erakutsi ahal izateko. Agian, beraiek ikustu zuten aurreko motore grafikoak Sleep Space Engine, agian motor potentea izan daiteke, baina igual adaptagarritasuna jendearena ez da azkarra, eta honekin espero dute da hasieratik potentzial gehiago erakustea bideojokoetan. Azken finean, pasetan dena da hori ez da, dekiz horren beste proiektu jasku hartien, ez da joku bakar barri betengo, hainbat proiektu dauz Halonak, ez dakigu 2, 3 edo 4 izango dizen. Baina hori ja talde handize dauz tartien, hainbat estudizo desberdin, eta orduan gure da bena da Halo Foundry honegaz, halako gune bateratu batetik abiatu, joku horretanak sortzen juteko talde danan artien, ez, Unrealekin. Horre, bidizoan ikusi dugu Halo Foundry bezeriparik, mapa pare bat erakutsi da bez,
Master Chief eta alako elite batzuk erdi borrokan, ikusteko bakarrik. Baina, hortik abiatuko dizela moten dugu, eta ja lan zozerrein da bela behintzet. Ez dela goza barri bet esan nahi dut, ez dela, ontsasi gara proiektu honegaz, eta oineko denpori nungo esku, ez ja moten dugu. Lehenengo pausoak emon da bezala, eta ondino falte dela ikusteko ze proiektu dizen honek, baina ez dela horren beste geratzen bez. Ez dute hau Twitchetik geratzen daula, eta Twitchetik ikusleek irudiak ikusi ditzazketela. Lander, nik ikusten deten eszenatoki horiek ez badute demo tekniko bat ez dela, baina más o menos jolasa nondi jungoan esaten da, ematen du urrengo jaloare mundu irekia izan daitekela, ez? Mapak ematute oso irekiak direla. Claro, galderi izango da, zer izango da urrengo jaroa, eta zen motadako bideo-jokua izango da, ez? Igual apurre probetan dabiz, Unrealekin zelan sortu alda bezan mundu handizek, txikizek, apurretan etarik ez dakitze, auskalo. Azkenien, claro, demo teknikoa horretarako da, ez? Apurrete gaitasun barrizek, ezaugarri barrizek ezagutzera moteko da ikusteko gure bai, probetako. Orduen, ez dakit zer esan edaben zehazki, ez dala oiko teknologia demo bat esaten da binien, ez? Nundi joko da, edo? A ber, nik ez dakit, baina bere gogoroa garainak horatzen naiz, ez dakit Infiniterako zan, edo hortik bat zegoen beste Halo proiektu bat, ustet Errusiar zaletu batzuk garatu zutena, multiplayerena, eta atera zuten, zea bat, Battle Royale bat atera zuten Halona, eta agian horrelako zerbait izala ezke Halo baten enkajatu ezake, Battle Royale moduko zerbaitek, mapa ireki bat izateko, eta garatze egintzat, sobretoz zuk izan duzuna, tresna honetara adaptazio bat eiteko. Bakizu, Battle Royale ez dala izango, ez ditula espero, espektatiba batzuk, Halo normal batek betetzea behar dituna, baina, tarteko gauza bat izan ahalko litzateke. Ez dut esaten Battle Royale da, igual guztiz desberdina da, igual shooter normal bada, edo multiplayer handi da, Battlefield hau eta tipora, jende askoka, auskalo nola da. Baina, izala ezke holako jolas intermedio bat egitea, ez dena demo teknikoa, baina más o menos Halokin zerikusia daukana, eta izatea, beraik tresna, motore grafiko nahi berriz esku hartzeko balio izatea, eta, urrengo Halo handi erarekiko antesala bat izatea. Zuk uste duzu, hemen gabiz multijokalaritzen inguruen berbetan, mapa handizek, erraldoiek eta bar, baina proiektu horren artien egongo dela remakeen bat edo berregiteren bat? A ber, nik usteet lehenengo Haloan, remasterrak atera zituzten, ez? Master Chief... Bai. Nik usteet egon daitekela hor. Zerbait. Karo, baina remasterra zan azken finien, ez? Naiz eta salto handi bete bien, hori da. Ja, eta remasterra bere limitazioa dauzkazi azken finean, testurak eta berritu ditzazkezu, baina puntu bateraino. Eta puntu hori definitzen du handi batean jolasak lehenengo aldiz atera zanean, beraz zauzkan gaitasun tekniko batzuk. Hau da, mapa oso ondek igualetzean, oso txikia zean, arma asko ez, inteligentzia artifiziala ez dakiz zenbaten haino hobetu alko litzateken, edo jolasean dauden aurkari kopurua. Hortaz, nik uste falta zaiola Halo batei, eta nik Microsoft edo, orain Halo Studios dena izango aletzak eta remake bat inberkoa nuke, nik garbi daukat zeinen egingo nuken, Halo 3-aren egingo nuke. Osea, sagako joko ikonikoena da, segurazki multiplayer shooterran historiako jolasik garrantzitsuenetako bat, esan daitezakegu, Counter Strike edo Call of Duty eta hauen pixat atal kompetitibora jotzen dutena bintzat izanik. Eta nik igual Halo 3an remasteraz barkatu, remake bat planteatuko nuke. Eta gainera jakinda, publikoak oso maitatua duen edizioa dela, eta gainera azken aldian, zeuk esan duzu bezala, Silent Hill 2an remakeara egin dute, eta oso ondo egin dutela ematen du.
remake guztiak ez dira horrela, baina ematen du ondo egiten denean publikoak ondo hartzen ditula, azken fina nostalgia puntu bat hor daukau jokalariek, eta hori berriz bizitzea, baina gaur egungo estandarretara ekarriz jolaza, nik uste hori interesante izan daitekela. Bai, ados, ez azkenien, nina zinioz oso jalosarri izen, eta badakitz lehenengo irureko oso maitatu dizela, eta horretik aurrera, Rich eta alakoak bai dauzo bai horparien, baina horretik aurrera, laugarrenetik aurrera, gainbera politxegon zela. Horren, enetxo jakingo esaten, baina suposatzen dut, horren beste proiektu bat ozen eskuartien, remake bat egongo dala. Bat bideojoku barri egongo dizela, seguru nau, hortartien, Unreal Engine postegaz, remakein bat ikusko dugula. Nik uste egongo dala, jolas hau lehenengo aipatzen dutena demo teknikoa ez dena, baino alore ez dana izango seguramente. Alo berria, aipatu dute ja garapenean dagoela, beraz, hori ikusiko dut noiz. Eta ero hurrengoa izan daiteke, agian zea bat baita ere, alo, nola zan, alo war zan, estrategiako jolas bat. Gaina ikusita Microsoftek azken aldian estrategiako jolasak egin dituna remakeak, bai Age of Empires 2-anak, eta neko ondo funtzionatu dutena, orain gutxi Age of Mythology izena. Aian horrelako zerbait egin ahalko lukete, uel remakea ez, edo bai, baina nik uste estrategiako jolasa jendeak, nahiz eta ez zaukan alo jolas klasikoaren hainbeteko publikoz handia, bere publiko bat zaukala eta bastante, nola esango nuke nahiko komprometuta dagoen zaletu bat dala, hortaz. Olako motako jolas bat izalezke. Gero igual beste genero batekin sorprenditzen gaituzte, ez dakit. Baina, nik uste daukala sagak eta nahiko unibertso honek hainbat jolas emateko nahiko txitsa daukala. Ez da ganago, akaz, jenti ez dago posik, azken urte luzietan, jaloaz, zer txikirien bat egon dagoelan erdi posik hartun dagoena publikoa, baina orokorrien ez. Eta berpizkunte baten faltan dauz, bai salin aldetik, bai Microsoften aldetik, alako estandarte baten edo bierri zenadeki gaur egun bideojoku munduen. Bai, azken finean Microsoftek azken aldian esan dezakegu pixka dekapakaida da bilela, ez da momenturiko nehenea. Azken finean aposto handia egin zuten Starfieldatik eta ez zitzaien ondo atera, gehiago jola zein dituzte ondo atzeienak atera, Halo Infinite bera, ez dute eman, ikusi ez dute baita ere PlayStationera zabalketa bat egin dutela, jola zain bat emanez. Eta nik uste Xboxen espiritu hori piztea nahi badute, jolas klasiko hau edianak eta historikoki ondo funtzionatu izan dutena, berpiztea komeniala ez. Esan dugu bezala, Halo da, Gears of War berriaren irudiak ikusi ginuzen, hori ere jolas nukleoko bat da. Eta nik uste Xboxe pixat jolas horietara itzuli behar duela. Nukleoko bai, baina nukleo sarrekoa ja, Bai. Urte asko dara guzalako zer potente barik. Egize da Gears of War bost eta holan ondo urten zirela, baina ez dut uste horren beste jentengan alduz zirenik bez. Ez diaen izan bere garaian izan zian disrupzioak. Bai Gears of Warra bere garai eta bai Haloa izan zian bideojokoan historia marka handia utzi duten bizaga. Orduan, agian Xboxi horrelako jolas bat falta zaio azken urteetan. Bai. Ez dakitzetena, askotan iruditzea igual dekizela oso aurreikuspen handizek, euren jokuen inguruen, adibidez, Age of Empires 4 eta alakoak ez. Balorazio oso ona jaso da bez, jolasten daben jentientzat oso ona da. Bai argi dau, salmenta aldetik ez dizela horren onak izen. Ez dakitzetena da, salmenta aldetik dinot, Xboxentzat edo orokorrien ez. Azkenien, Game Passagaz eta alakoak zerbitzuekaz be, salmetan kontu hori ja difumintan doa, ja ez dakigu benetan zenba saldu dizen, zenba gente lortu da ben Game Passera erakartzi, hor ja naste borraste harrigarri bet dau. Orduen, ez dakitz Microsoftentzat benetan aurreikuspena betetan da bizen, besteri parik txarto saltzen da, ez ezin dut esan bez. Pixat hori tapatu iten digu, beraz, datu hori publiko ez dute ingo, segurazki, arraro izango litzateke publiko itea. Baina, pentsatu beharko dugu, komunitateako ondo hartzen badu eta
nota ona jasotzen baditu prentsaren da partetik, jolas horiek esan duzuna bezala, Age of Empires 4 eta hauek, bere erlatiboki, beti ere erlatiboki beak daukan publiko posiblera begiratuta ondo funtzionatu dutela. Karo, gertatzen dena, bombazo handiak dienak ez dutela ondo funtzionatu. Hau da, Starfield bat, suposatzen zala publiko oso zabal batera izatea, ez zuen ondo funtzionatu. Halo Infinite ere, publiko oso handi batera espero dena, ez zuen ondo funtzionatu. Gehiago zen zangoet, beste jolas bat, hau ikutzen ditena, Forza Motorsport, dala Microsoften Gran Turismoren aurkaria, eta baita ere publiko zabala daukana, ez du ondo funtzionatu. Beraz, ondo dago Age of Empires laua eta Age of Mythology remakea eta Age of Empires 2an remakeak eta gauza hauek ondo funtzionatzea, edo Sea of Thieves ere oso ondo funtzionatu izan dionak. Baina Microsoft behar du buke insignia deitzen zaion jolasoetako bat martxan izatea eta ondo izatea. Ze orain momentuan Microsoftek bi etortzen zaizkit burura, agian gehiago izango ditu, baina dia Halo eta Gears of War eta biak desagertuta daude. Hortaz, behar du horietako batek bombazoan matea. Bueno, zentzuk ez dauz desagertut, ez? Bi aipatu dezuz, hor dau Forza, hor deko Age of Empires, hor deko guz, ez? Gero Wolfenstein, eta, Bethesdan gaur egun joku danak, ez? Orokorrien. Ja, nik hartzen... Microsoftera, baina... Ni Bethesdanak eta betaren zeanak, zangoet. Activision Blizzardanak, aparte usten ditut. Aparte uste ditut, naiz eta diru hori Microsoften zat dijoan, baina ezin du Microsoft batek bere ekonomiaren, irabazien zati handiena hortik etorri. Zeurazkiala etorriko da, Call of Duty eta hauek izan da hortik etorriko da, baina baina alan dabe, Call of Duty segurenik emango dutxoz tiru sarrera politzek, baina esango neke Bethesdak eta Activision neko orokorrien, aburrot Microsoften ibilbide berbera jarraitzen da gaur egun, Oso frankizi potenti dekizela, baina ez da bela guztiz asmatzen eta arrakasti lortzen. Zer pari, Bethesda epatugu, Starfield egaz, baina Bethesdan tarteko beste batzuk, Redfall eta lakoak ez da belortu inundik nora bez espero biena, hor egon dire estudizon itxirak eta bar. Hor guztia kuriosoa pasen da bilta, ez da behaz matzen inundik nora bez tekla egokizen jotzen. Ja. Baina, ikusiko dugu nola ateratzen da, gutxenez pozgarria da entzutea Halo berriai, naiz eta nukleo hori mantenduko da 3-4-tik, buelta bat emango diotela jorazan garapen prozesuari, eta baita motor grafiko berria hartuta gauzak azeleratzea espero dituztela. Eta ea da, gauzak ondo ateratzen dian, ze Halo bideojokoen historian jolas importantea da, eta ekizu zentzat oso garrantzitsua. Eta bakit zaletu asko dongo diala deseatzen gauza ondo atera da edin, behaien saga kutuenetako bat berriz bere urrezko epoka baten ikusi izaten. Baita, espero dugu, behin iragarpen hain ez egotie beste 2 urte ezara ipatu barik, eta gauzak heltzen hastie eta ritmoa apurritu eukitzie. Bierda bintzit. Eta hau esan da, igual, urrengo albistera paseko gara, aritz. Igual lagundu iberko duztezu, ikusten da bildor nire konexioa dantzan da biela, portzu bet. Osea, eusten da dotxon. Baina paseko gara, Halotik, Xboxetik, Nintendora, baina askotan etxe dugu moduen Nintendo gaz gure saio honetan, albiste txarrakaz. Ze Ryujin simulatzaile proiektue desagertu egin ja, Nintendo Switch kontsolan azken emulatzaile handiz izendanak, atiek itxi deuz, emoten da bena gaitzik, ondino, hainbat zalantza eta zetasun falte daskuz, Ryujin's proiektuen aduradun nagusizek Nintendo klusatu dutxon akordizoa onartu da belako. Pasan azteko aste arte iuntzien, aktibe ziren alarma danak GBA Temp foro sagunien, emulazioan eta, ron jakan da saliek ondo sagutuko daben foro bada, bertan hainbat proiektu eta partekatzen dira. Eta bertan esan bienez, Ryujin'sen GitHubeko orrialde ofiziala, 404 errore kodia agertzen zen bertan. Eta GitHubien, informazio orokorra, emulatzaileen kodie, dokumentazioa, arazoak, deskargak, zelanez, danetarik biltzen bien bertan. Orduen horra sartzeko jasarbiderek jasan egoten. Eta hori bakarrik,
garatzaile nagusi zen, GDK-txan garatzaileen erabiltzaile GitHuben desagertu izan edo zan aktibo agertzen, hor, eso zer gertatzen, ez? Eta hor, proiektuen beste partaide batek botaban mesue, Discordien, Reginxen Discordien aipatuan. Antza danez, berak dinonez, GKD-txanek Nintendon mesu bet jaso eban, proiektuen lan egitari izteko eskaera jasota. Erakundetik alde ditzeko aldi berien, eta bere esku dauzen baliabide guztizek alboratzeko akordio bat proposatute. Reginxen taldie, hor, esperoan geratu zen, itxagoten geratu zen, ia GDK-txan honek akordizo hori onartzen eban edo ez, baina, zain egon zirela, antolaketa taldie ezagotu egin zen, orduen, ja argita garbi geratu zen, onartu egin bala, eta Reginx desagertu egin zala. Alan dabe, dinote moduen, argitzeko zalantze asko dauz. Ze, klaro, ez estatzeko, Reginx botatzeko bidie oso bereziz zen da. Paite giztera jo bi herrien, arduradunegaz, simulatzaien arduradunegaz harremanetan jarri dire, akordizo bat, itxarmen bat proposatuz. Segaitzik, Reginx bera proiektue Brasilen kokatute goten zelako, orduen hor epaite giztatik eta demanda aldetik eta jotxie oso zaila esan gerrike Nintendon txat. Baina, klaro, ze pasetan damen, ondorizoak ezagutziek eratzen dasku. Ze, naiz eta Reginx desagertu dan, horrek ez dago esan gure kodie desagertu danik, kodie galdu danik, ez da gainerako sortzaileek ez, Reginx taldien hainbat pertsona gondire lanien, eindan lan hori alboratzeko asmoa dekienik. Orduen, zein da gauzie, fork eta proiektu desberdinek sortzeko aukerie egon aldala. Garatzaile originalen eskutik, ez? Naiz eta GDK-txan hau kanpoan geratu, proiektuek aurrera aldeu. Segaitzi dinotau, ze urte hasik eran Nintendo Switchen beste emulatzaile handize, Yuzu, desagertu izan, horre epaiketatara, demanda baten hostien, garatzaileri, hor jaldu ziren akordizo batera, nun esaten zen taldi guztiz ezabatuko zala. Eta emulatzaileek ez ezik, hori lotutako edozein eduki ezingo bizela landu, ez? Beti Nintendo gaz harremanadekin bitartien, Yuzun taldiek ezingo bala garatu. Klaro, hor ja, hartu biharko pauso danak, ez existitzeko, ez? Yuzu eta bere inguruko taldiek guztiz desagarrarazteko. Reginxen kasuen ez talez hori zen, ez dakigu ze paseko dan, igual beste gainerako taldeki dedanak erabakitzen dabe, guk jarraitzingo dugu, kopizengo dugu kode osoa, eta gure aldetik jarraitziko dugu, beste izen bategaz, auskalo, ez dakigu ze paseko dan. Alan dabe izan biharra, Reginx 2017 sortu zen, urte asko dara ez gure hartien. GitHub horri aldien 15.000 jarraitzaile eukideuz, eta 8.000 arpide du baino gehiago Patreon webgunien. Orduan, oso potenti izen da, horratzien jente asko bilda, diru asko mugitzen izen dugu, bai. Eta Windowserako, GNU Linuxerako eta MacOSerako pertsinak eukitzen bazen. Egizea, Yuzu baino txikitzago ezala seguruenik, zehor patronen, jente gehiago mugitzen proiektu korokorrien, gailu mugikorretarako be, Androiderako eta lusatu bien proiektu, orduan, beste tamaina bat eukitzen ban igual. Baina ikusko dugu ze paseko dan. Alan dabe, Nintendon rollo txardanak jarraitzute, ez da bakarrik dabizela emulatzaileen kontra, hori lotutako bestelako edozein eduki be kendu gure dabe. Emondaben beste pausoa da, antza danez, emulatutako bideojokuek erakusten da esan YouTubeko katien kontra eitzie. Copyright salaketa jartzen hasi dire, emulazio hori lotutako edozein eduki sortzaileri. Eta bat aipatzetekotan, justo nik asko jarraitzeten bat, jarera. Retro Game Corps, horri biltzen dela kontsola desberdinek erakusten ez, emulaziora bideratutakoak eta bar, salaketik jaso da bela aipatzen dugu. Orduen, hemen, holako copyright salaketak eta goni zen diren Nintendo aldetik, baina bingoan antzadanez beste bide batzutara jo dabe eta beste inger bategaz, bai, ez da? Orduen, agerikoa da moduen, Nintendo gogor jodeu aurten, emulazioan kontra. Beti indabe, esan dugu dinogun, baina inoz baino injargeizago hartu dabela moten dugu, eta segaitzik, hainbaten arabera zergatizio oso argitze da. Datozen egunetan Switch PC iragarriko dabela, eta, klaro, igual ez talagongo horren besteko saltoa, edo Nintendo ustez, hau emuletie erdi erreza izango zala Switche kontuten hartunde, ez? Switchen einiko bidie jarraitzute. Ez da izango lehenengo biderra, Wii estren zanien, GameCubeko emulatzaileek
errestasun handiz eduki bazen, Dolphinek jarraitzeko ez, Wii emuletan, eta segiduen eduki gendun. Wii martxan egon zala, emulatzaile potente bat eduki gendun, bertako jokuek emuletan, eta bar. Orduen, igual hori ekiditeko asmoa gazasi dire, emulazioen kontra eitzen eta proiektu danak ezabatzen. Ikusko dugu denpori gaz, ondina ez dakigu ezer Switch bizeri buruz, orokorrien, osak ia ze pasatzen den emulazioen mundu gaz. A ber, bukaratik hasiko naiz, hemen pare bat gauza komentatu dituelako. Alde batetik, komentatu duzuz, hainbat YouTube kanalek copyright aldetik jasoetu dituztela halako salaketak. Salaketa ez dira salaketa judiziala, baizik eta YouTube berak onartzen dituna. Nik uste kanal hauek monetizazio sistema baldin daukate, kanal hauek YouTubeko kanal askota bezala dirua irabaztetik bizi bat dira, beraien autoreak edo ez dakit nola deitu. Zehara eramaten badute, epaiketa batera eramaten badute Nintendo, zaila izango zaila, nik ez zait irutzen hain errez izango lukenik Nintendo copyright hau ez da hartzea. Zeratik esaten dut ze, zuk epaiketa artera ematen baduzu Nintendo, eta zuk esaten baduzu, beira, Nintendo nei aizeit, Nintendoko jolasan bideoak debekatzen YouTubeen jartzen, erakusten diozu, eta haude, hemen, hainbat mila kate, non gauza berdina egin dutenak, zuk igual emulatzean egin duzu, baina hori beste gauza bada, eta emulazioa ilegala ez da momentutik, ez dago arazoi, esan dezakezu, eta horiei ez diete zer esaten, azike, o guztiei debekatzen diozu, o inori ez. Hor zartzen gara betiko kontuen emulazioa ez da ilegala, baina jokuek lortzie, atatie, hori dana bai, orduen. Baina Nintendok ezin du demostratu zu jolas hori deskargatu ezunik edo erosien dezunik, ez? Izeleke, baina beti gabizelez komentetan, ez? Metodo hausen jokuek lortzeko repeatako eta bar, horrek be askotan ilegalak izan leik ez, ganera. Hori bideo baten erakusten badezu jolas bat Nintendokoa nondi deskargatu, pues... Ez dinot hori, dinotena da askotan jokuek atateko ez, lortzeko ROM fitxategizek, edo gaur egungo beste fitxategi modernago batzuk, Nintendo kodie edo BIOSa edo alako, ez, gauza, copyright edeki zen elementu batzu behar duzuz. Eta orduan, adierazten zabizena da, joku hori lortzeko, ez, nahiz eta zurie izen jokue, hori errepietako, gauza ilegal bat induzule. Orduan, klaro, hor ja beste gauza batzu izartzen dira jokuen, komplexetasun gehiagodeko asunto honek danak. Eta, gero aparte askotan bebai, klaro, zuk bidizo baten, erakusten bazu joku eta emuleta dagoena, baina aztin oso emuleta dagoenik, bakarrik pantaile, joku normala izango basan moduen erakusten duzu. Hori gauza bada, adibidez, Retro Game Corps honek, izen ez da hori, etxen dagoena da, kontsolie berak, kontsola txinatarra edo danadalakoa, erabili, erakusten, jokuek emuletan dauzela. Orduen, berezitasun asko dauz, ez da horren errez esatie zen puntutaraino aldaben jokatu Nintendo, edo ez dakit, nik ez dut ulertzen orokorrien benetan nun dauen mugi eta nun ez, baina handabiz, gelitzu barik. Hau, YouTubeko kateita daukionez. Eta albistearen nukleora itzuliz, ez dut oso ondo ulertzen, bakit Nintendo zeatik aidan epaiketa hauek sartzen, juzu zeatik itxi zen. Ez dut oso ondo ikusten edo ez dut oso garbi ikusten Ryujinx bezalako proiektu bat, garatzaile printzipala horrekin, GDK-txanekin, akordio batera iristea, ze azken filan bere kodea edo kodeiturria GitHuben baldin badago, eta, GDK-txanek zein dezake, horria itxi dezake eta daukuden datu guztia borratu, baina, zizke komunitatean, 100 pertsonak izango dute kodeiturri hori deskaratuta, hortaz. Da, gogoratzen dipitxatzea, futbola eta kiroletako, pagina ilegalako tendianak kiroloiek ikusteko, hor gertatzen den gauza bat, ez? Pagina horre alde bat izten dute horietakoa, eta izten dira momentuan 10 berri agertzen dira. Hau da itxasoari atea agertzen, zela? Inoiz ez dezu kontrolatuko. Eta hemen kodea, igual GDK eta honen taldeak utzten diote, baina, karo,
hemen bi arazo euskatzu. Bat, komunitatean beste zati baten nahiko gula garatzea, ze proiektu hau interesatzen zaiolako, eta aina kodigoa izango duelako. Hau da, abia puntu bastante hon bat izango duelako. Eta bestaldetik, nik uste jendeare tontoa ez dala. Hau da, Nintendo GDK txan honei ordaindu inbadio ekonomikoki proiektu isteatik, jendeak esango du. Pues, igual nire azte naiz egiten, beti ere, esan duzu bezala, Brasil edo horrelako herrialde batetan, non prozesu judizial bat aina errezaz daitekena izan, Nintendorentzat, horrelako toki batean hasi, zeatik? Beira, Nintendoko ez behit ezarri egiten, proiektu hau jarritzen dut, eta gainera famanik eman dezaket, proiektu hori nida makitelako, eta gainera, gustatzen zaiten gauzat ditet. Baina baita ere jokatzen duzu, esatean, Nintendok GDK txan horrekin negoziatu badu, eta enbeste diru irabazi edo eman badio, ez dakiguna zenbatekoa da, baina ondia izan lezakena kantitatea. Jode, esatezu, haber neire proiektu aurre atera, eta neire Nintendo etortze zaiten, bizia arreglatzera, ez? Azken finean, dirutza bat irazi da zekezu, urte askotarako bale izan dezake diru horrek, hortaz. Bai, azken ikusten alako enpresa handizek segurtasun arazo daik izenien da hackerrak kontratetien kontu moduen, ez? Hori da. Igual tipo honek asmatu deu zelan aldizen emule, zelako berezitasun deko zen, ze elementu bier da besan Nintendo kontsolatik emulatzaile bat sortzeko, eta igual santxo, akordioa tengo dugu, ez bakarrik izteko emulatzaile, baizik eta gero guri laguntzeko urrengo kontsoli babesten edo nik zerrakitz, ez? Alako zuzar egon lehikela, ez dakik gondino zebez, eta segurunik ez dugu jakingo, bentsete dana, osorik ez dugu jakingo esagutuko inoz. Baina bai, zut dinuzune da azkenien, horren ez dakizema pertsona gongo ziren untxe momentuen reviewing zentaldien, baina ez dire ez bi ez hiru izango asko gongo dire hor. Eta, suposatxot baten batzuk izango da bela. Betxu, nila paso, ez dute jarretxu gure lio honen hostien, nila itxingot eta listo. Baina seguru hainbate jarretxu nago da bela reviewing pestizien bategaz garatzen edo danadakoa. Orduen, ganera, kontuta hartu bigo hori, reviewings da Switcheko emulatzaile bat, eta ja Switchen zikloa amaitzi erdau, datorren urtien estreneko da kontsola barriza. Eta ize ez joku danak, baina gaizinak emuletan deus emulatzaile honek, orduen, jada berandu datozela zentsu baten ez Nintendokoak. Hala, itxin dugu, baina... Bai, esan duzun bezala, 2017tik datorren proiektua da, garai horretan edo, ez dakit, 2020an izten zaiatzen mazera, frenua jartzen, logikat izan dezake, baina 2008an ja Switch bia kalearen bueltan dagonean, iskinean bueltan, ez detu lertzen oso ondo. Eta gainera, esan deguna ez, izan bazan proiektua dala, kodeiturri etxia dala, eta orduan ordaintzea, eta aseguratzen zuen, egin batean, horren atzen dagoen sekretu, edo zea hori gordetzen zula, kodeiturri irekiko proiektu bat izan da, ez dakit, tipo, ez badu, esan dezuna, ez badu hackerrak eta egiten digan bezala, Nintendo bera kontratatu tipo hau, bere kontsola berriaren segurtasuna babesteko lan egin dezan hartu, nik ez dio zentzurik hartzen ordaintzea. Eta gainera, kontsola berria bertan delarik, hau da, ja Switcha pirateatzen baizute, emulatzen baizute, ez zaizuen beste axola. Baina, egia da baitaren, Nintendok hainbat salaketa jarri izan ditula kontsola oso zaharretako emulatzailea ire. Hortaz, horre ez dut oso ondo ulertzen. En parte bai, zebakit Nintendok kontsola berritarako jola zaharrak berak saltzen jartzen ditula berriro ere, baina ez dakit, ez dut oso ondo ulertzen. Eta aian hori izalezke, behaiek aurrokaten aipaten un PlayStation 4 Proan potentzia izan dezakela, baina agian ez da inbesterako eta agian nahi dute esan dezun bezala, ez ezatela aprobetxatu o ez daiela izan, oraindik emulatzaileak laukan eta testurak eta shaderrak eta jarreta, Switch bia baina hobeto ikusten jute. Ja. Garaibaten gertatzen zana. Igual, naiz eta potentia hau izen, egitura berbera duko dugu kontsola barrizek ez dakit. Obaita. Asmakuntzak, eta orduen erreza izeteko, emuletako erreza izeteko beldur hori dekie, edo... Baina, esanet, ja kode irekien dago, osea, antzeko pertsona dema bate, ja atean zati handi bat irekita daukazu, ja. Ikusi hartu, mugimendu arraro izan da niretzat,
alde batetik, akordio batera iristea eta ez dut ulertu. Baina, bueno, Nintendoko jendea ez dauka tontotzat, así que zerbaiteatik izango da. Baita, ja Nintendogaz sartu nostien, ia mene beste albiztadeko pasan azti nitsi gendune komente barik, eta igual komenteti merezi dauen astaritz. Zen da? Bale, Nintendo, pentsat Nintendokin lotuta zegona esaten nahi zinela, eta esaten ditzen zer dagoa. Ez, bueno, urrengo albistea askotan lantzen ez da egun gauza bateatik da, erratzaioan, baina, bueno, errealitate virtualak bere publiko bat dauka, edo gauzka, zen ere publiko horren tartean sartzen naiz. Eta, bueno, azken aldian, demora bastante zala ateratzen, errealitate virtualeko betaurreko batzuk etzela ateratzen. Azken finean izan daitezkenak mundu honetara datozen jende berriarentzat sarrera moduko betaurreko batzuk. Eta, bueno, Meta, gizute Facebooken enpresa berdina, errealitateko virtualeko betaurreko batzuk zeuzkan, azkenekoan Meta Quest 3ak zian. Eta, erabaki dutena da, betaurreko hauen sarrera edizio bat, edo edizio simpleago bat ateratzea, Meta Quest 3S izanako duena. 2 modelo izango ditugu, bat 128 GB memoria duna, eta bestea berriz, horrek 350 euro balioko ditu. Bestea berriz 256 GB izango da, eta hau 240 euro izango da. Asko esaten nahiko zeatik memoria, VR betaurreko batzutan, Meta Questan berezatasuna da, hainbat jolas betaurrekoetan bertan ejekutatu alditzazkezula, eta horrela kableak eta izatetik ebitatzen duzu. Jatorrizko Meta Quest 3an merkeago izan arren, betaurreko horiek izango duten txip hori izan duguna, betaurrekoetan bertan jolasak ejekutatzeko txip berdina izango dute, hau da Snapdragon XR Gen 2-ari. Hori bai, Quest 3akin alderatuz betaurrekoen tamaina handitu egingo da, eta bereizmena jetxi egingo da. Hau da, Quest 3ak baldin zeukan begi bakoitzeko 2064 bider 2208 pixel, Meta Quest 3S-ak, sarrera moduko betaurreko hauek izango dute, 1822 bider 1920 pixeleko bereizmena. Beraz, jetxiera badago, azken finean ulertzen da prezio jetxiera hori non egon daitekeen. Azken finean, erresoluzio aldetik ez dira betaurreko batzuk esan daitezkenak oso puntakoak, ze nik neu dauzkaten Lenovo bere garaian etzian oso onak, oindala urte asko erosin ditun. Eta Meta Quest 3S haue baino, erresoluzio zerbait txikiago dauka, baino ez da hainbeste ere. Hortaz ikusi beharko da. Esan duten bezala, nik uste betaurreko hauek idealea diala realitate virtualera gerturatzen nahi duen jendearentzat. Lehenengo betaurreko horiek erosten dituzunak, ez? Ez zauden ahondik seguru teknologia horrek proietxo handia aterako dizuna, baina, esperimentatzen nahi dezuna, eta zerbait berria... Aritz, baina, zuk uste duzu horrenbesteko salto dauela 2008-tik 1900 ez dakitzen? Gero ditze da begitzen aurrein deko zule, eta beste distantzi beda, eta bar. Bai, ez esango nuke, ze esan dugun bezala, ez da pantalla normal bat bezala, ze azken finean, pantalla horiek begietatik gain gertu dauzkatzu, non pixel pixkat igozkerore asko nabaritzen da diferentzia. Hortaz, bai, salto hori badago. Eta ero baita esan dugu, kasko ebeek handiagoak izango dira, beste zeltasun bat izaten dena da kasko hauentzat txikiak eta harinak egitea, komodak izan ditezen erabiltzaileantzat. Kara, handiagoak egitea maituzu, produzitzeko errezagoa dira eta zeltasun gutxiago dauka, hortaz, hori hauka. Gero bainera, esan behar da, bertsio merke honek Quest 3S-ak sakontasun sentsorerik ez duela izango, eta betara ikuspegi esparroa pixka txikiago izango dula, beraz horrek karakteristikak galtzen ari gea. Hori bai,
Touch Plus aginteekin etorriko da, eta baita ere MetaQuest Plus zerbitzurako 3 hilabeteko harpidetzarekin. MetaQuest Plus hau da, Game Pass eta olako estiloa, baina errealitateko virtualeko hainbat jolas daudena. Eta ero, ez dut ezan, baina urriaren 16an kaleratuko dio betaurrok hauek. Eta, erostea pentsatzen bazaudete, esan beharra daukau, MetaQuest 3 hauen erosleek doainik eskoratuko dutela 2025ko apirilaren 30etik aurrera Batman Arkham Shadows jokoa. Aurretik erosiz, apirilak 2025ko apirilaren 30, baino lehen erosten da benak, Bale. Hortaz, fetxa hori baina aurretik erosita. Eta baita ere, iaz argitaratuako MetaQuest 3an prezioare jetxi dute. Aprotxatu dute Quest 3 SA sartzea, sarrera moduan, eta baita ere Quest familiako potenteenaren prezioare pixkat merkatzea. Hortaz, adibidez, Quest 3an 128 GBko modeloak 480 euro balioko ditu, leheno 550 zaukanean, beraz, 310 euroko merketzea izango du. Baina gutxi irango du, ze laster saltokitik desagertuko baituk. Eta ero 512 GBkoa berriz, 550 merketu dute 700 eurotik. Hemen bai jao deskontu neko potentea 150 eurokoa. Beraz, ikusi beharko da, nik esango nuke mugimendu hau iten nahi diala bat Quest 3 eta gesten, zeurazki Quest 4 ja prest izango dituztelako ameti denbora batera ateratzeko. Bai. Eta horrela 3 eskaloi bezala izango dituzu. Quest 3 SA sarrera mundu honetara sartzen nahi duen jendearentzat, baina ez duen nahi gasto handia egin. Quest 3 gasto handirik ezin duen egin, baina kalitate minimoa nahi duenantzat, eta seguruenik Quest 4 izango da ja kalitate bastante handikoa, eta ja publiko nahiko txikiago aterako. Beraz, ez da merkatu bat oso purian da bilena, errealitate virtualena, egia da bere garaitik pixkat galdu gindula indarra, baina egia da baita ere zenbait genero normalen oso nitxokozuak izaten dira, baina horietan adibidez autolasterketetako jolasetan, edo nire kasua baita ere hegazkin simulatzaienetan, bere merkatua dauka eta bere erabiltze logiko bat dauka, beraz horrelako jendeentzat balio izan dezake. Justamente hasi duzu galdetzen aritz, ia probatu duzun VR-riek volante bat. Ze esperientzi itxela dela nino, ez da tasio. Bai. Probatu izan eta hainbat jolasetan, ordenagailukoetan, noski. Naiz eta PlayStation 5 daukadan nire realitate virtualeko betaurrekoek ez dute balio zeharako, PlayStationerako konexioako. Baina probatuet volantearekin eta esperientzia oso itzela da. Hau da, beti izango dugu ez, bideoak ikusi dituzazketzu YouTubeen bat VR-en autolasterketako jolas batean da bilena, eta txuloa ikusi daiteke bidean, baina inoiz ez du ingo, eta baina diferentziatik ez du ingo legea benetan ez sentitzen dezuna. Oso ezberdina da. Osea, ezke benetan kotxe barruan sentitzen zea, eta gainera nire betaurrekoa esan dut, ez dia urte asko dauzkate eta ez dia punta-puntakoa, baina baki gaur egungo onenetakoak erosizkero, non resoluzio handia daukaten eta ikus eremu handia daukaten baita ere, horiekin, kriston esperientzia da, benetan kotxe barruan sentitzen zea. Bai, falta zaizu indarrak eta azeleazioak eta vibrazioak sentitzea. Baina gainera, volante batekin, volante on xamar batekin, volante normal batekin ere, juntatzen badezu, kriston esperientzia da. Eta, nik volanteaz gain, baita ere hegazkin simulatzaietan, joystick eta guztiakin ere probatuet, eta bai, esan dut. Nitxozko jolas konkretu, genero konkretu egitarako oso ondo funtzionatzen du, baina ematen du bestela bideojoko genero gehienetan zaila dagoela sarmena. Shooter bat zutan oso zaila ikusten dut. Gainera, asko mareatzen zialako jolas modu horietan.
Bai, badauz, adibide politzek, baina shooter tradizionalatik apurut urruntzen dizenak, ez mugimendotetik batez, eta alan, Bai, nik beti komendatzen duten jokue VR-erako, Superhot VR da. Bai. Ez, Superhoten jolastu badazue, exizertaz doa, mugitzen zaren einien inguru giroko pertsonaizek eta tiroak eta bar mugitutzen dire. Superhot VR-en onadekona da, zuri jartetzura leku baten erdi geldi esango dugu, aza mugidu, zure gorputze burua esu mugidu, baina esabiza horrea eta atzera. Orduen, eta proposamen super simple bat, baina oso gokize VR-erako izan. Eta Batman Arkham Shadow honek ikusti duten agaitzik, alako oso zer emoten dugu. Mugi dutzi zarela, aurre datzera purtsuet, baina orokorrien leku berien zauzela emoten dugu. Eta irakur duten agaitzik oso joku txuloa izango dela VR-erako, ikusko dugu, baina nahiko itxurona deko orokorrien. Eta segurenik gaur egun, ordenagailoen badezu PC-erako VR-en munduen sartzeko aukererik onena metakuesta dira, iru esen, nahi duzun nentzat. Ze PlayStation 2 VR honek beha ipatu gendu noin erratzaile batzuk, aldiz larabili, oin alako zarrera do konektore berezi bet kaleratu dabe PC-en erabilizeteko, baina saugartzetako batzuk aldu eitzen deuz, interesgarriak zirela bat ez beharako, funtzio haptikoak eta alako geusek aldu eitzen deuz, kanera, konektora berazta merkie bez, justo. 60 euro edo, bale. Igual, gehiago komeni da 60 euro. Eta orduan segurenik gehiago komeni datzu metakuestilu bat eukitzi. Ez pagan ja aurretideko zuzela, PlayStation-erako betaurreko horrek. Baina eske, hone bizeken dute, gaur egun merkatuen ez dau askoz aukera askorik, Valve-en indexak ja sarra dire, eta garestizek. Ezaguna eta hortik kanpora, ezaguna bentsat ez. Badaudela horako betaurreko batzuk agian ez dianak oso gareztia, baina, karo, marka ez diain ezagunak, eta beti beldurra aukazu soportea matea utziko dioten, eta baita ere produktorek ze kalitate daukan, izorratzeko eta bar, hortaz, beti geratuko zaizu zalantza hori. Baina beti, aurreko baten norbaitek galdetzezun, eta gomendatzen dut gemerantzeko berriz Telegram talean sartzea, ze horrelako galdera egiten ditu, eta batek galdetzen zuen, merezi du errealitate virtualeko horrelako erostea, eta gainera zer beharko nuke, eta nik uste galdera erantzun nahiko interesanten gatea zigala, azteko eta ben galdetza baldin bazabiltz merezi dun edo ze jola zekin aprotxatu ezakezun, segurazki ez duizu merezi. Ze da gauza bat oso ziur egon behartzeana nahi dezula. Eta ondo aprotxatuko zutela zuen generotako gauzatik. Bigarren galdera puntua aldi hartzekoa da ordenailu bastante potente izan berezu. Azken finean, errealitate virtuala pila bat eskatzen du. Ze erresoluzioa, esan dugu ditugun erresoluzio horiek, ez? Horrela, pentsatu horret zute, bi aldiz renderizatu behar dela jolaz berdina. Eta gainera, fotograma segundukoa alba da, 80 fotograma segunduko mantendugu behar dira. Hortaz, exigentzia bastante handia da. Eta hirugarrena esango nuke, ekonomikoki esfortzu handirik ez egin beharra izatea errealitate virtualeko betaurreko horiek erosteko. Hau da, zuretzat esfortzu handia baldin bada, egian ez dezu erosi behar. Gaur egun ez dago hainbeste joko aprobetxatzeko. Eta diru hori aprobetxatu ezakezu, beste bideojokoen inguruko inbertsio deitu dezakedan batzuetan. Hortaz, izan detan bezala. Oso garbi izan behar dezu nahi dezula, eta gainera gaitasun hori uki behar dezu, bai ekonomikoki eta baita ere zure ordenailuan ez dago aldetik ondo funtzionatzeko. Lander, albiste motzai ekiten diogu, badu eta batzuk. Bai, internetak bizirik jarratzen da, baina negaitzik, bai. Bale, Tony Hawksek egin aztentzea? Bai, ez dakitzen dugu gabizen. Bai, negaitzik, bai, ze komente gure izentan albistetxu da. Tony Hawk Pro Skater sagie itxulingo dela moten dugu, da aurrera jarratxiko da bela. Alantze iragarri deu skaterrak berak, Tony Hawkek sagien 25. urte hurrena ospatzeko bideo berezi baten. Dinonez, ezin deu ezer aurreratu benetan, ondino ez dakigu benetan joku barriz ezelakoa izango da, ez. Baina, etorkizun egongo dela moten dugu. Orduen,
oin temporatxu bet, ikusi genduen, ez? Tony Hawk bat gehi bi remakeek kaleratu zirela, eta nahiko arrakastatxo izan zen, berregite hau. Baina gero Activisionek Tony Hawk 3 gehi lau, beste bigarren berregite bat atzera gotaban, ez estatutu geratu zen. Eta gentie, saliek pena handitzak geratu ziren, eta malgarrez izan zen. Baina moten dugu, balako sozer ikusko dugu, ez dakigu barri hor berregite izango dan, joku guztiz barri beti izango dan, baina saga mitiko honek eurrera jarraitzen dugu, eta eskerrak, ez? Falta moten ziren alako jokuek. Bai, gainera, nahiko jolas desenfrenatua zen, oso irreala zian bertan itintzen akroazia, baina oso divertigarria zian jolasa, eta bere musika, rollo hori, azken aldian baitare bere kompetentzia bezala zen skate ere denbora bastante dazutela zerre atera. Eta nik uste, mundu kirola gustatzen. Oin bezala barri zeitzen, justo skate lau. Hori da, baina urte pila bat egon dira. Denbora piloa, bai. Eta, jolas mitiko bat, bere garen PlayStationen aterazena, niko goratzen naiz. Nork ez du jolastu Tony Hawk's Pro Skater bat edo bira. Eta naiz eta nien itzan skateeko oso zalea, baina jolas oso divertigarra egiten zen. Beraz, albiste pozgarriaz, joko klasiko edo klasikoa ez dakit izan, baina mitiko hauetako bat itutzea. Albiste motzakin jarraituz, eta jolas haure pila batetan ari gara aipatzen, azken aldian. Baina, Palworld mugiko horretara iritsiko da, Kraftonen eskutik. Azken finean, PUBG Studios, PUBG egin zuten jolas hauen garatzaileak edo estudioa da Krafton, eta Palworld hauek enkargatuko dira mugiko horrela ekartzera. Gainera, PUBG-ekin neko exito handia daukatez, PUBG mugiko horretan kriston estanda izan zen. Naiz eta igual gure inguruan ez da nahin beste izan, baina batipat herrialde batzutan konsoletara edo ordenaiutara aksesua erreza ez dana, eta mugiko horretara bauketana aksesua, baki PUBG-tik adidez daudela Txina asko, India asko, Turkian erikiztuz merkatua, Brasil eta horrelako, esan dezakegu merkatu emergente hauetan kriston exitoa zegoen. Eta, karo, Pocket Pirate zeirutu zaio ondo, jolas hori ondo ematen jakin izan zuen talde batei, Kraftoni ematea ardura hau. Eta nik uste, jolas bat dala nahiko ondo funtzionatu zakena mugikorrean, ze azken finean esan genuen bezala, Pokemonen antzekotasun hori dauka, baina baita ere crafteoa eta superbidentzia zati hori dauka. Eta jolasa debalde aterako balukete edo prezio arrazoi batean, gero zuten mugikorreko jolas gehienak bezala mikrotransakzioak eta halako zerbitzun bezalako joko batekin, nik uste ondo funtzionatu zakela mugikorrean. Eta horrek baten ikusten nun, askotan ez deula aipatzen, baina mugikorreko sektoreak, bideojokoen sektoreak, mugitzen duen dirua exageratua da. Agian, PC eta kontsolak hainbete edo gehiago mugitzen du. Exageratua da. Hortaz, merkatu hortarare akzeditzea goxoki gozo-gozoa da, beraz. Ez dakit, Lander, zuri zeirutzen zaizun. Niretzako oso interesgarri orokorrien, baina ez dakigune da joku berbera izango dan, edo mugiko horretara egokituta dauen Palworlden unibertsuan gehiatutako joku barri be. Igual, Kraftonekoak topera doaz, eta ja Pokemonen klon bat ataten dozku, auskalo, Kontuz horregaz. PUBG eraman zutenean ordenaiutik mugiko horrera praktikamente joko berdina zen. Praktikamente ez joko berdina zen, bakarrik hori kalitate grafikoa eta jetxita, baino bestela, berdina zen. Beraz, nik ez zetan zai ikusten adaptatzen hau. Egia da PUBG-na tiroen jolasa errezago izan daiteke kontrolen adaptazio horitea, hemen gauza askoz gehiago daudenez, baina Kraftonek esperientzia handia dauka mugiko horretan, eta nik uste kanpoinea egoki aukeratu dutela hau egiteko, ateratzeko egiteko. Urrengo jolasa, baita ere imaginatzen Landaren utziko izula aurkezten, baina aski ezaguna dan ordenagailuko simulatzailea, Assetto Corsa, lehenengo Assetto Corsa izan genuen,
Gero, bigarren bat izan genuen, Assetto Corsa Evoluzione. Simulazione, barkatu. Zala alako zea bat. Bat kategoria GT3 eta gero GT4 eta itxitako jolas bat, asko zitxeago zana. Baina mundu guztiak esaten zuen. Venga, lehenengo Assetto Corsaren espiritu berdina daukan, jolas bat atea beharko lukete, motor grafiko berriakin, eta gaur egunera aktualizatuta, ze lehenengoak izugarri ondo funtzionatu du, bati bat komunitateak modak sortuta eta sortuen ekosistema batekin. Eta, bueno, orain dela denbora bat, jada anuntziatu zen, izeneko Assetto Corsa izeneko bat aterako zana, ja izango zana, betiko Assetto Corsa klasikoaren evoluzioa izango zana. Eta, bueno, aurreko batean, ja erakutsi zuten halako trailer moduko bat, ja ikusten dira kotxeak, kalitate grafikoki bastante ondo ikusten da, bueno, bizitza erraleko irudiak ere badauden ahaztuta, baina salto handia ikusten da lehenengo Assetto Corsatik. Zurrumurro asko atera dira, bueno, lehenengo ikusten dugu kotxe mota ezberdin pila daudela, atera dian zurrumurren artean daude baita ere mundu ireki bat egingo dutela, pixkat test drive, unlimited, zautzen bat zute mundu horretara bezala, baina bizitza realeko mapak edo tokiak rekreatuz. Lehenengo mapa sonatzen dena Nürburgringeko Nordschleife zirkuituaren inguruak izango litzatezke, Alemania. Baina, bueno, zurrumurra dia, baina trailer honetakoen bat iruditatik ikusten denez posible izan daiteke harrela izatea, ze hainbat toki topatu dituzte zirkuitu horren inguruko benetako toki batzunantz oso handia daukana, eta gainera ikusten da posible izango dela karretera errepide normaletan ibiltzea, trafikoa dagoela karretera, beraz. Trafikoa ikusten dena momentu baten kotxe bat kontrasko alderantzizko norabideen da. Hori da. Orain arte hori zerbitzarietan egoten zen, edo mod batzuk instalatu bertzinu zen horretarako, baina badirudi oraingoan etorri daitekela defektuki. Eta era, bueno, zirkuitu pila eta agertzen dira, nik uste Assetto Corsari dagokionez garrantzitsuena dana modanatik ez dute zer izan, beraz ez dakigu ze puntutaraino izango duten mod garatzaileek erraztasuna sartzeko, beraien sorkuntzak, eta, zarbide guztiarra anuntziatu dute 2008ko urtarrilak 16-ako. Beraz, interesa badukazute, egonari, ni bentsat seguru ibiliko naizela eta seguru ikarreko ditutela gameplayak eta analiziak ere. Eta, Lander, azkenengo albistea zeuk. Igual alboratu ingo dugu badazpada, ya ez dakitze temporaz luze bagabizen, uste baietz. Galtzen zaitu eta, denboraz bai, justu ordu eta 5 minutu. Albistea hurrengorako ekartzen deu, eta eskerrik asko txatean egontzaten guztioi, baita ere erratzaiotik naiz erratiatik zein podcast eta beste plataforma guztietatik entzuten gaitu zuen guztioi. Eta, hurrengo saiora arte, hurrengoan ja Damian bueltan izango dugula espero dugu. Eta, ondo pasa, eguraldi txarra gau egunotako, beraz, jolasetan ibiltzeko aitzakia paregabea. Besterik gabe, agur. Agur, hande bili.